aurrekontu honek aurrera egin du legealdi planan jasota ditugun proiektu esanguratsuenetako batzuen artean. Getxoko hiri antolamenduko plan orokor berria, Aretako geltokiko plazaren diseinu berria, herritarren gozamenerako, mugikortasun iraunkorraren aldeko apustu irmoa, bidegorrien sarea eta tao espresa, etxebizeta plan berria, 2020 eta 2035 bitartekoa, hainbat premia asetzeko irtenbideak eskainiko dituena, talentu azeleragailu berria, Algortako Urgul kalean, dagoeneko finkatua dagoen Kirolportuko itsas hub zentroarekin bat egiten duelarik, gizarte zerbitzuen bultzada berria, honako erronka hauei arrakastaz aurre egin ahal izateko, biztanleriaren zahartzeari, familia aldaketari, berdintasunari eta anistasunaren benetako inklusioari. Herritarrentzako arretako leiatila bakarra bultzatzea eta hondakinak eta energia berriztagarriak kudeatzeko estrategia berria area eramatea, ekonomia zirkularreko ekimenak sustatuko dituena eta aurreztea bermatuko diguna.